Ni ez nago batera ados. Nik uste dut hori direla aurre iritziak, baina semanitakoenak, eta bar, ez dut inoiz ikusi horrelako horik. Bueno, sortzi seme alaba dauzkat, zerbait jakingo dut, ez da. Baina, dena dela... Eta zuk ez duzu uste, haiek praktika hundirik daukatenik. Batzutan inbiri besterik ez daukanik, zeren gure garaian, gure belaunaldikoak, ikasi genuen garbitargi, sexu harremana pekatu mortala zela, eta badakizu. Baina horrek desira pizten du, ez? Debekuak, pekatuak, transkersioak orain justo kontrakoa dago, hau da, goitik datorrena da, bultzatzea egitera, agian horregatik daude kastitatearen aldeko mugimendu interesgarri horiek, ez? Jonas Brotherseko abeslariak orain dela gutxi esan du, berak berxintasunari eutziko diola eskondu arte eta txalotu dute ikaragarri. Eta 15 urtetan galtzea zuri zer iruditzen zaizu? Nik galdetu dut hor institutan, eta 15-eko iruditzen zaie egokia 15 urte, baina eskandalagarria eta patologikoa 14 urtekin galtzea. 16-ko iruditzen zaie bikaina 16-ekin galtzea, baina 15-ekin horrorosoa. Beraz, ez daki, nik uste dut bakoitza badaukala bere ritmoa eta barda.